Igor Zubeldiarekin Igor, gaur taldeak partida txukuna egin du, baina puntuek alde egin dute Realarenatikan, ez da fin ibili gaur taldea batez ere aurrea ateari begira. Bai, pena bat ez, gure zalin aurrein jokatzen genuen, nahi genizun behasi garaipen bat eskaini. Nik uste joko aldetik talde partidu txukun egin dula, defensiboki igual beste partiduta baino koskat bera ibili geha. Behase, bai golpeotan, zentrotan, baloi geldizetan oso talde intensuek fuertie da, eta nik uste hor kontzagula partidua. Igor taldea pixkat ataskatua dabil, ez? Golari begira, badira partida ja kosta egiten ari zaizuela, egia da taldeak sortu egiten dituela, beraz hortik igual lasaiago egon daitekeela, baina sartu egin behar da, ez? Nik alde hortatik talde oso lasai ikustet, ez? Garrantzitsuna zuk esan bezala asko generatzeu partiduro taldik, bolarak die, azken bola honetan igual kostatzen aizago pixkat, baina bai taldie, aurreko jende hori oso lasai dago, zati garrantzitsuna partiduro asko generatzeula eta lehenu ogeru, golak etorriko dira. Igor ez da modurik onena Parisera juteko, baina egia da lehiaketa horrek, eszenario horrek eta aurretik duzuen partida horrek, pixkat aurretik gertatzen den guztia pixkat aztaraz egiten duela, ez? Bai, hiru egunetik baina jokatzen, ezin dugu aurreko partidutan indekun behire hon, gaur zoritxarrez galdu indegu, ezin dugu pentsatzen porro tontan pentsatzen jun Parisa, ze taldien ikuste oso ondo daola, animikoki oso motibaute, partida ondi daukeu, ez da egunero jokatzen olako partiduk, biern gaur ondo eta gaizkin ditugun gauzek analizau, eta ja partida ondi hontan pentsatzen jungo geha. Yes, we have a lot of chance, but we was unlucky and we need to start to score again. I think next game we will score, and yes, we have confidence, and we need time, and we will score. I think next game we will score again, and it's not a problem. I think we feel good, we have confidence, and we go to Paris for the win, and it's a big match.